Sartu eskerreskubi belarriko zuluan eta eragin ondo. Eta tea, premioa tokatu bazaizue, zorionekoak, holasei, eta listo. Eta usteto oso etorri zaigula hori izatea zenik telefono soinu pare bat entzun ditut, igual lehenengo mezu ez dezue ondo entzun da. Guan ondo entzun dezue, telefonoak itzalitu zue danak? Ondo. Ba omen zan, neska gazte bat, sasoikoa, eta munduan barrena juna izan duzuna fortunaitea. Neska gazte honen izena, Josepa trompeta zan. Ez hautzea aldezue, Josepa trompeta. Bai, oso neska bizkorra zan. Gaina bazaukan doai berezi bat. Ikaragarrizko entzumena fina zakan, entzumen fina zakan. Dana entzutezun. Dana. Askotan, zerbe sumatzezun, etetzun izan ikusten. Baina, belarria lurran kontra jarri. Eta han entzutezitun baita horbela bearen nola muitze zan. Edo xomorro batek bestia ize esate zion. Ulertu ez, baina entzun bai. Ba, bere doai berezi horrekin, fortuna bilabitu zan. Tipi-txapa, tipi-txapa, tipi-txapa. Eta ara, zein topatuko, eta batista biribil. Eta antxabitu zen bilak. Tipi-txapa, konetio zuten handatza, jetxi. Gero herri joan jode iritsi zian, berriz jetxi zian, txindokiko tontorrian, antxe tontorrian, artitu zuten Bartolo Pozzolo. Eixita zeon, eta besti gabe Bartolo Pozzolo aldea bidatu, eta ikeragarrizkoa izia zeon. Bidatze ziren eta ezin zuen aurreain. Alako batean, atzetik juntzitza eskion, eta esan ziren Bartolo Pozzolori. Zertan nahi aiz? Bartolo Pozzolo, txindogiko txontxurren esitazionak, aizia botatze baizun zuurtzu botatikan. Eta hauek, hiru gazte hauek, ai ama, nola hartu handiken jatekua, ez ziren utziko. Hango, etxeko nauzea, zeindere jarra izango zan da. Orduan pentsatzen jarri zian. Ai ama, nola hartuko txugu? Ta balak, izu ez okurritu zitzaien? Bartolo Pozzolo jarri zen, ari bida, terrenue beida. Eta zeintzun? Txirulajo. Ez, Bartolo Pozzolo aizia botatzen zurra dian. Jata jarri zen, ari abida eta... Uazan zintzaipia, uazan aizia botatzia. Zua ez biztik hasi zen dadarka, eta noski gaztain pila bat erori zian. Bere morko txata guzti.